entzune. Hemen, gure kronoa martxan. Pantailan ez duzu ikusten, baina gure hemen da, 8:45. 10 minututik bera, araudia ondo beteta, ontzia jarri dute pronto. Gente gorputza dano. Ea ba, animo neska! Gogoratu, lehen kaletik Hondarribia izango dugu lanean, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Orillo, laugarrenetik Deustu, bosgarrenetik Donostia Arraun Lagunak. Deustuk, arazoa konpondu du, baina 3 segundoko zigorra izango. Araudiak ala dio. Lehen, San Juan eta Orio eta San Juan oso ongi atera dira, pare bat ostako abantaila bat zutela. Bandera blanca. Bandera txuria. Animo neska. Orain, Donostiarrak eskua jasota. A ver, avante gu, venga. Epailea geldi da. Itxasoko epailea eta patroiak berotzen hasi dira. Hori Nadet Agirre. Avante, horrori. Donostiarrak zerrai badute. Rema ane izpuru, rema Rema seguimos, Bandera txuria behera jetxi dute, epaimaitik. Estropada eremuan, ontziren bat edo? Nik hori izango nuke. Laugarren kalean ontzi bat sartzen nahi dela. Hori dio Arraun Lagunakeko ordezkariak. Gure lekutik estropada eremua, bueno, balekotzate do, baina uretatik ikusten denak horrek beste balio bat badu. Urruti da, baina ematen du zeharkatzen edo ibili dela ontzi bat. Ontzi zuri bat, orain txari da ateratzen. Zoko aruntze badoa orain. Hori da. Rema 5 proba. Irten omen da, egia esan astiro doa, olaturik eta egin gabe, baina ulergarria da kirolarien kezka. Dudari gabe. Ea ba, mutilak urdurri jarriko zaizkigula. Bai. Bat baino goio nuzko petraldu da. Bandera txuria goian! Gorria! Bai! Bai. Ea ba! Lehenengo txampak gogoratu. Aurreko txandan garailea Ibaika izan dela, 16-0-2. Lau luze eta hiru ziaboga 3.000, 704 metro egin behar dituz. Tropadaren buruan, segundo bateko tartean, Orio Arraun Lagunak eta San Juan. Ea ba. Ega Hondarribia, Berrogeita bat pala. Cortés, prestatzaile, estik ezala patroilanetan. Eta Hondarribia apustu serioa eginda. Ea ba. Pasaden astean ere esan genuen landutako trenekua ikusten da lehenbiziko urtea bai. Baina horra dira, esperientzia duen arraunlariak eta hori antzeman egiten da. Bai, lehen Josera Oiartzabalekin da lan eginda eta, bueno, ea ba. San Juan hemen, batelerak, Gereño prestatzaile, Nerea Perez patroilanetan. Eta Orillo eta San Juan, GPS-ak ematen digun datuaren arabera, hortxe nor baino nor, lehen minutua, bete eta gero. Berrogeita bat palan, minutu eta 20 segundo, eta oraindik arraunketa zabaldu gabe. Arraun Lagunak ere ondo. Deustu 3, Hondarribi 4, hemen gauzak estuxiago ditu. Hemen Zabaletaren kuadrilla, Nadet Agirre patroilanetan. Pauso bat eman du aurrera, Orillok. Aukera ere badu, Ibaikaren ziklo aldaketa dela eta jadanik bandera bat eskuratu du. Lehengo astean Portugaleten irabazitako. Nik uste dut Oriok azken urteetan, pausoak pixkanak egin ditula. Beste zenbait arraun elkartek behar bada, urte batean bitan egin dute. Jauzi alde baina Oriok urtero 5-10 segundoko hobekuntza izan du, eta aurten ere badirudi Zabaletaren kuadrillak horixe egin duela, indartu da taldea, eta hori antzeman egiten du. Hemen Deustu, ematen du Toleta behar bezala kokatu dutela eta ondo doaz. Aiala Uribe Larrea patroilanetan. Hala ere, 5 segunduko atzerapena badute ia bitraineru, bai Deustuk eta baita Hondarribiak ere. San Juan eta Orio segundu bateko tartean.
Eta ontzi bateko atzerapenarekin Donostia Arraun Laguna. Hogeita hamasei paladan Deusto. Largo, otra, largo. Ari, traigo. Ai, neskak. Hemen Arraun Lagunak. Irilarena da traineruaren izena. Trainerua bigarren eskukoa erositakoa, baina berritzat, erabat berritua. Zedeirari, Galiziako elkarteari erositakoa. Astudillo patroilanetan, hor da Donostia Arraun Laguna. Eta estilo aldetik, eta ritmo aldetik beraiek bizien, eta behar bada, gainerako lau traineruak baino, gutxiago etzanez, horrela propio erabakita, entrenatzaileak. Deustu eta Hondarribia atzeratzen ari zaizkigu. Eta begira konparaketan, San Juan Orio eta Ibaika Lentxandako garailearen artean koska handia, Ea Ziabogak, 14 segundoko. Argi Ziaboga. San Juan aurretik, sartzerakoan. 3:49 markatu du maniobran Ibaikak eta San Juanek 3:43. Oriok 3:45. Donostia Arraunek 3:48. Denak Ibaikaren aurretik. Eta Deustu eta Hondarribia ere bai, 3:50 Deusturentzat, Hondarribiak 3:53. Denak aurreko txandako garaila baino bizkorrago ibon. Eta iruditzen zait, San Juanek horre lortu da segundoren bat edo, Ziaboga azkarrago eman du San Juanek. Bai, treneru beteko aldea du, bai. Utzi bat. Orio pixka bat pasa eginda. Hemen batelerak Nerea Perezen agindutara. Zeinen luze eta zeinen kontzentratuta. Barrurantz Arraunean. Maniobran 2 segunduko tarte hartu dute eta orain 3 igo da tarte hori, diferentzia hori. Orain Oriok zikinunea argi eta garbi, abantaila igo eginda, nadet entzun dugu. Estriborretik zikina sartzen dela esanez. Olatua, berak izaten du, hemen olatua da, eta ura berantz dator, eta urak, itxas beratik zema eta gertuago, 8 eta 20 da, asko falta da. Baina korronteak indarra hartzearekin batera, ez dira korronte bizi egiak, olatuak egixago altzako. Ana Susperregi Hondarribia, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, txanda honetako denborarik latzena markatzen momentu honetan bai behintzat, baina, alare Ziabogan aurreneko txandakoen denborarik onena hobetuz. Bai, hor gaude 12 segundora, baina, oraindik estropada geratzen da, eta ber nola bukatzen den hau. Ze helburu dako zuek gaurko estropadarako, jakinda datorren astean hasiko dela benetako testa, ezta? Bai, helburua sentsazio honekin joatea, eta alde noberen egitea, eta ikusiko guzti gertatzen den, momentuz hor gaude 13 segundora ikusten dut. Prestaketa berezirik egin duzue, jakindak gaur Ziaboga gehiago egin behar zirela? Entrenatu dugu beti bezala, gogoakin, eta gaur Ziaboga gehiago daude, baina beti bezala, ez? Sorterik onena, eta eskerrik asko. Mila esker zuei. Hondarribiarrek gaur gainera San Juan bespera izanik eta Euskal Herriko herri askotan festa, besteak beste Donibane Loitzunen, eta ekitaldi berezia ere badute. Gaur taldeen aurkezpena egiteko, bai gizon eta emakumeenak, beraz 3 taldeen aurkezpena eta festa. Egin behar da eta Arraun elkartearen ingurura herri osoa biltzeko, ez? Hori da, hori beharrezkoa da, Zu hori. San Juan oso ondo barrurantz, Ziaboga ona zer den, 2 segundoko tartea Ziaboga garaian, da orain 6 igo da diferentzia. Azkarrago atera Ziabogatik, askotan Ziaboga ondoreko, askotan esaten dugu geuk, lehenbiziko Ziaboga ondoren estropada asko erabakitzen dira. Zergatik, nekia ere pixkatazten da, barrurantzko luzea, trenerua azkarrago joateak horrek, lehen balen lantzatzeak ematen du puntu bat. Ea barruko Ziabogan San Juan. Hor dira batelera. Ia bi treneru. Bigarren kale horretatik. Ondo, 7 eta 25, Ibaikak 7 eta 49 egin ditu lan erdia. Hori jo, 5 gehiago.
7:31 hartu diete epaimaia. Donostiarra pixka bat, pasa eginda Zabaletik. 12 segundura, 7:28. Deustuk 7:42 eta Hondarribiak ere 7:42. Oso burruka estua, Deustu eta Hondarribiren artekoa. Aitor Mojas, Deustu, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, konta idazu zer gertatu zaien neskei hasi aurretik? Ez dakit, indartsu utera dira ez. Tolete bat apurtu dute eta, bueno, Zelan da den bailan komundu dugu eta, bueno, ja gauz hor estropadean. Lehendabiziko ziabogan bai behintzat, Ibaikaren denbora hobetzea lortu duzue, traineru danak, txanda honetako traineru denek. Bueno, suposatzot Eusko Tren Ligarako horrek asko esan nahi duela, ezta? Bai, hor gauz 4 traineru, zelan da pustu baterako, ez? Hor gauz Arraun Laguna, gu, Hondarribi eta Ibaika, ez? Eta beste, ez dakite, Donostiara ere hortik da bide bai. Borroka latxe izango da, datorren asteburuan. Eta gaurko lehia hemen, hainbeste ziabogarekin zelan ikusten ari zara? Bueno, batez ere haurentzat goza berri bat, ez? Beti egiten dute zelan ziago bat, eta gaur 3 tokatzen gari da, ez? Bueno, goza berri bat. Sorterik honen, Aitor, eskerrik asko. Bai, zuei. Txandako atzeratuenak, hala ere, Ibaikaren aurretik, Oazen batelerekin! Bueno, gunerik onenean ez dugu salto egin hor, tostartera, urrengoan hobeto. Luze, eta isilik, batelerak. Hoita mazei paladan. Eta beste segundutxo bat orain, branka. Bai. 6-tik 7 orain. Baina orain arteko zuloa, batez ere barrurantz egin dute. Alatxe izan da. Hane segundu terdi izan dute. Eta lehen biziko ziaboga. Hemen hori jo. Gozen galdoz, Ba, Maia! Ritmoa. Itziar Eguren, Arraun Lagunak, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ze polita, ezta? Kamiseta eta diseinua. Oso polita da, alaia eta gure treneroa bezala irikiaren bezala. Bueno, gaur Lugainenekin etorri ga, baina bai, polita. Bueno, zelan ikusten ari zara neska gaurko estropada berezi honetan? Bueno, gaur hobeto desberdina da, estropada luze bat gehiago, pixkat luzegoa eta, bueno, ondo. Ni horretan asmatu beharra. Bai, bueno, gaurkoa erronka berri bada, nik uste de bai, bueno, ikusteko luzatu daiteken gure estropada edo ez. Eusko Tren Ligari begira zer? Astebete gelditzen da. Guazen entrenatzea, oso gogotsu, neska gogondeakin daude, beste trenera sendoago bada, helduagoa, eta gauzak ondo ateratzen balin badia, bai, baina, bueno, aurkariak oso potentaria eta errespetu guztia denoi. Sorterik onena, eskerrik asko. Benga, zuri. Eta aurkari batzuk, mendebaldetik etorriko dira gainera, kabokoak. Apobra eta Kaboren arteko elkarlanetik atera dan trainerua. Han bertako lehen estropadan Ribeire izan zuten aurretik. Gero Apobra eta Kaboren arteko trainerua. Perillo, Bilasoan eta Mugarduz, baina ona, test horretara, eta hori ez da txantxa, Eusko Tren Ligarako txartela jokoan izango dira, urrengo asteburuan, haiek etorriko dira eta beste aurkari bat izango da. Begira orain San Juan, etortzekoa dira, azken orduko aldaketarik espada bintzat. Azken orduko aldaketak aipatuta, esan digu Eguren Andereak Lugainen zaharrarekin ari direla gaur Donostia Arraun Lagunak. Kanporantz ere bai orain, batelerak, egurra ematen. 11:28, San Juan darrentzek. Esmatu dute ziabogan, ea horio. Hor dira horitxotarra. Ibaikak lehen 12 eta 14. 45 segundu bizkorrago San Juan. Horio 11-ara, 11 eta 40 horitxotarren denbora azken maniobra. Arraun Lagunak ia 20 segunduko atzerapenarekin izan dugu. 11 eta 48ko denbora Arraun Lagunak entzat. Hauek elkarren gainean. Eta Deustu eta Hondarribi, segundu terdiko diferentziarekin. Deustuk 11 eta 48, Hondarribik 12 borobilduta. Hala ere Hondarribik Ibaikari 14 segundu, lehen txandako garailean. Bueno, diferentzia ziaboga garaian 11, orain 12 ere igo du.
eta San Juandarrentzat aurreko asteburuan gertatutakoaren ostean, gaurkoa seguruenik gauzak lasaiago hartzeko edo. Eta gainera, badakigu, estropada hauek entrenatzaileen buruan daudela, entrenatzaileek planifikatzen dituztela seriak eta aldaketak eta haie dakite nola ari diren kudeatzen duten energia eta indar guzti hori. Iñaki Erostegi Orio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, prestaketa berezia merezi du estropada gaurko honek, ez da? Hainbeste ziaboga eta. Bai, neskentzako azkenen estropada luzio, ez? Dudak izan zian, ez? Motxo salako luze bakoitza, 2 luze egin, edo baina nik uste merezi dura 4 luzeko estropa egitea, naiz da luzeago izan, eta, bueno, estropa polita ikusten egia. Egia esan Oriok, utzi dio, San Juani lehendabiziko luzean, bigarrenean ere bai, baina pixkat aldenduta dago da. Bai, San Juan ikusten dut luze bakoitzan abantaiatatzen nahi da, estropa oso nahi da San Juan. Gur gailtza ez, utzi nahian, baina adein digute, arraun ere atzean ez daukagu oso urruti eta segi beharra da bukera arte. Eta aurreko asteko banderak ere indar pixkat emango zizuen, ez? Bai, nola ez. Azkenen, neskak oso ondo egia lanen, egu polita egin du eta ilusioekin gatozu dara, ez? Eta, lehenko, estropa oso berezia izan zen, eta, behar bada San Juanek bere akatzegatik ez zuen irabazi, baina, horre hon behar da, eta gure asmo hori da, ez? Badakigu San Juan oso fuerte daula, baina gu horri bilingo geha, behiek fallo egiten dutenen, arrantzaiteko asmoekin. Sorterik onena, eskerrik asko Iñaki. Bale, eskerrik asko zuei. Hortxe hori jo, luze honetan, ez du segundu gehiago galdu, pare bat bai, baina ziabogan 11 segundutan ziren, orain 13-14 da San Juandarren errenta. Hauek ere, segurueni, kudeatzen, behar bada, lortu duten abantaila hori. Eta kakoa, bigarren luzean izan da, lehenengo etorreran. Hori da, 7 segundotara ekarri dute bigarren ziabogarako abantaila. Baina gaur egurra ematen ari dira, batelera. 3 segundo, 39 paladan. Hemen gaude, erregina gara, ez? Hori izango da haien mezua. Agontziek, azkeneko luzean zer erabakitzen duten, non bukatu? Iaz Euskotren aipatu dugu, baina emakumeen Tainero Elkarteren liga honen oinarri bezala, Gipuzkoako liga hartu behar da, eta 8. edizioa joan zen urtekoa, San Juanek irabazi zuen 127rekin eta Ibaikak 117. Begira hor, San Juanen demora 15-5, Ibaikak 16-0-2koa markatu du. Ia minutua. 15-0-5 San Juan. Hori bere kaletik. Hor da hori jo. 13 segundu terdi gehiago. Estropada serioa, hauek ere. Hondarribiak eta Deusto dakarte borroka ikeragarria. Ikeragarria. Hori joren denbora 15 eta 19. Orantxe Arraun Lagunak, 30-era. Hondarribia. Berdeak aurretik, ez? Bai, Hondarribia. Enleru erdi batekin. Ara ba, bukaera horretan, Hondarribiak segundu terditxo bat zartu dio Deusturi. Eta zelkapenean, San Juanek 15-0-5, hori jok 15 eta 19. Donostia Arraun Lagunak 15 eta 26. Gero Hondarribiak 15 eta 42, eta Deustuk 15 eta 44. Horrezko txandako 6 traineruak, bost traineruak, lehen txandan aritutako bostak baino, bizkorrago. Bueno, Aitor Ugarte, arratsaldeon. Apa, arratsaldeon. Zorionak. Eskerrik asko. Aurreko asteko arantza aterata? Ikaragarri gaina genduta, gaina, bai, gogoa zeuden, eta gaur gaina egon berezia ez, herriko jaiakak gaur hasten ditu eta zen modu biagoa banderakin hasteko baina. Eta hori, datorren astearen erronka potolo horren aurrean gaudela, ezta? Euskotren Ligarako sailkapen proba horren aurrean gaudela. Bai, noski urrengo astetikan aurrera ja benetako lehia hasten da, zalantzari gabe eta horrela ikutsi beharko dira hortzak, baina tira. Gogokin. Hortzak erakusteko gai zaretela badakigu, baina bestela beste traineru ikuste dituzu indartsu hor lehian ibiltzeko. Aurreko esan izan bezala ez, arrokeriri gabe, gaur 13 segundu izan dira, baina ikusten da edozer gauz gertatuta estropadan hortxe daudela bestiak ere atzetik eta, uste eta argi dagoela hori izango la horteko lehian eukiko duguna, eta gero bortikan atzera Arraun, eta, horiek izango dira ez da, buruan igual ibiltzeko. Sorterik onena, zorionak gaurkoagatik eta eskerrik asko. Mila esker. Hor da beraz, San Juandarren garaipena gaurko honetan, 15-0-5 eta 13 segundu eder.
sartu dizkio hori jori, eta gero aipatu dugu gainera Hondarribi Deusturen aurretik, Deustuk 3 segunduko gainkarga ere bai, hasieran toleta utzi dutelako eta gora bera izan dutelako, eta hemen dira. Gaurko Donibane Loitzune Ziburuko banderak utzi digun sailkapena, hause emakumeen lehian, ete ligan. San Juan aurretik, Orillo, 13ra, Arraun Lagunak 30ra, eta Donostiarren atzetik gero, Hondarribi 37ra, 5. Deustu, jarraian, Ibaika, Donostiarra, Tolosaldea, Lapurdi eta Lea Artibai.